Bermeoko udalak ospatu duen azken osoko bilkuran 2019 urterako 18,7 milioi eurotako aurrekontua onartu du. Iazkoaren 2018aren 10,3% handiagoa da aurrekontua, 1,7 milioi euro gehiago. Aurrekontuak EH Bilduren aldeko botoekin, Gusanen aldeko boto batekin eta abstentzio batekin, Izarturen ezeskoarekin eta EAJaren abstentzioarekin irten dira aurrera. Aurrekontu hauekin burutuko diren proiektu nagusiak hauek dira besteak beste. Tonpoia gune natural moduan berreskuratzea, Aldezarra eta merkataritza sustatzea, Sarragoitzi, Itsasbegi eta Hondarraburuko irisgarritasuna hobetzea, Bermeo World Tuna Capital proiektuan sakontzea eta Pergolako aparkalekua berregokitzea. Idurre Bideguren Bermeoko alkatea. Gehien indartu den gastuek batez be, indartu gure izan dugun arluek esan diez mantenu lanak. Herriko mantenimiento ezberdinek egin beharra dau eta horrek indartute agertzen diez 2019ko aurrekontuen. Alde batetik bidiek edo losak edo konpontzie da indartuta agertzen den partide bat, kale garbiketa bebai, inkluso garbiketa konkretu batzuk indartzie, garbiketa plangintza barri betau, eta beraz, plangintza horretan be, personal ezberdine aurre ikusten da, eta bai pertsonal aldetik, eta bai kontratazioen aldetik, kale garbiketan be, indarketa berezi betau. Sastar batzien bebai, eta sastar batziegaz lotute, 5. kontenedoran apostue einze, eta 5. kontenedora zona baten martzan imintzera guez, kontenedor barrizek erostera bebai, irigarraiu ebe oso baloratu edan zerbitzu beta, bai tazize hausuetan dakune, eta baitze bermibuze, eta beraz hau be, kontratazio barrizeatarako dalez bermibuzen be, hau, zerbitzu hau, ulan segiteko zerbitzu ona izaten, indartute agertzen da bai aurrekontuetan. Udaletzien urrengo faziegaz 2019 honetan hasiko gara, eta hau ez du 2019ko aurrekontuen kontra, baizik eta 2018 datorrenean kontra due, bai 2019ko proiektu beti izango da, edo orain datozkun fase hau, barrue konpontze hau 2019 gauzatuko da. Aurreskolatako eraikine oso politze da, kuriosue da, eta pentsaten dugu gauze ezberdinetarako izan aldala interesantie, momentu honetan aurreskolie da, eta dakozan arazo batzuri behintzat soluzioen bitzagu. 2019 zentrako gara, alde batetik Sarragoitzin, 2018 be 1.000 euroko partide bat egonda, eta 2019ko beste 1.000 euroko partide bategaz indartuko dugu. Sarragoitzin eitzen gabiltzen zen proiektu bet, apur bet Sarragoitzi hobetzeko, horreri erantzune monalizateko. Itsasbegi da beste gune bat, beste 1.000 euro edo dakuz aurre ikusitze Itsasbegireko, Hondarraburuko irisgarritasune hobetzeko be, horre partid bataku bai beste 1.000 eurokue, dana ez da behar izango Hondarraburureko, bai asfaltatze lanak eitzeko daku bai asmoe 2019 eta Aldezarran proiektu ezberdinek dakuz, bai ikusten dugune da solarrak errekuperatze horrek Aldezarreko itzurie hobatzen laguntzen dauela. Orain arte intzena da, datorren urterako be beste 1.000 euro dakuz imintze segiteko solarrak egokitzen edo hobetzen. Tonpoi ingurue gune natural, balizo paisajistiko eta natural oso handiz edakon gune bata, era natural horretan gure dugu itzi, bai guduna da egokitu. Eta horretarako 2018 hasi gine proiektu bategaz, proiektu honek formi hartu dau eta Jaurlaritzaren inkluso babesa daku horregaz aurrera segiteko, eta datorren urtien be 50.000 euroko diru partide bat emintzu aurre ikusitze gero diru sarrerak edo finantziazio etorri leitzekela honentzako proiektuentzako. Pergolako aparkalekue da beste apostuetariko bat aurrekontuen agertzen dena. 515.000 euro lortu duz Bizkaiko Foru Aldunditik eta beste 1.000 euro gitziera behar izango dugu udaletik imintzie.
Beraz, proiektu hau 2019 hitzeko asmoe dau, lehen bailen gure dugu adjudike eta obrak egin, alik eta harinen erabilgarri okitzeko zona hori. Honegaz batera, autokarabanan guni hortik ataratie da proposatzen dana, autokarabanak momentu honetan gune horretan dakusenak ofizialak 8 diez, orain extraoficialmente baukin duguz 30, inkluso 60 autokarabana eta ikusi besterik ez dau, gure herrize oso erakargarri bihurtu dela autokarabanak etorteko. Arlo ekonomiko intzartutie da gure lehentasunetariko bat eta eje bat daku ardatz bat justo horretara zuzendute. Proiekturiko lan aipagarri zenak edo intzartuta agertzen dizenak 2019 alde batetik da turismoen sustapenien, hemen gauza ezberdinek aurre ikusten diez, bai komenta kolekidot bai aurre ikusten dela, geure kulturiegaz zer ikusi zedakon produktu turistiko bat ataratie. Beste alde batetik enpresa garapena, pentsaten dute hazidun lana bai industrialdiegaz eta bai herriko enpresa batzukaz ekonomia zirkularran inguruen oso positiboek esan dizela eta bide horretatik segitie da asmue. Beste alde batetik bonodendak, pentsaten dute exitu izan zirela 2018 eta 2019 segidun bidehar dugulea postu hori egitzen. Pentsaten dut bai, merkatarizek azeitzen dan eta ostalarizek azeitzen dan alegine dinamizazioarako oso ondo balorata daue bai, eta beraz horregaz segiduen behar dugule. Eta beste alde batetik gauz pentsaten aldezarreko orain arte inju bai ikerketa bat aldezarrien dauzen lokal lutzetan zeintzut izen akatzak edo zeintzut izen gauzeko betu hau geinkenak edo zen neurri hartu naldogun udaletik horrek lokalak ez egoteko utzik. Konklusioe beran azterketina esan oso argize, esan hain erreza esateko modun, era honetako programa bat iminkot martzan, aktibeteko eta lokal horrek bizitzuteko edo igiritzeko. Orduen, buelta batzuk emoten gabiltzez, ze programa egin aldogun, lokal horrek insentibeteko eta martzan imintzeko. Eta batorren urterako partide bat imini dugu bai honentzako. Eta beste proiektu bat importanti dana da Bermeotuna World Capital. Proiektu hau, urtietan lan nien gabiltzen proiektu beta, ja arrainazokan 2018 aurkeztu zen publikoki eta lortu zauen hainbete eragile ezberdinen apoiue eta azkaningoko juntie okintzune pasan hilien oso potenti esan zen. Momentu honetan, eragile pribatu asko dauzue honen atzien bebai, aparte de erakunde publikoek Jaurlaritza Aldundi eta Bermeoko Udala, eta beraz formi hartzien dago. Forma politzea hartzien dabil, datorren urterako aurrekontu politzea aurre ikusten da, eta beraz, hemen Bermeoko Udaletik bebai, 50.000 euro imintzen duguz, pentsaten dugulakon, apostu importante bat dala, Bermeoko Udala pein behar dauena, eta momentu honetan, esan duten moduen, hainbet eragile, martzan dabiltz, ilusionata eta gogoegaz, azkanin helburu bategaz, eta da Bermeo sozioekonomikoki indartzia. Kuriosue da bebai, gure herzen inkestatan galdetu dugunien, euneko 60 ez dauela zaituten ondino parte hartze prozesuek. Beraz, hor daukagu erronka bebai datorren urtera begire, gaztelugatze da gure pilar importantientariko bat bebai, turismo jasangarri hori, eta batez be, turismo natural eta kulturala da bultzatu gure dugune, eta gaztelugatze gazlotute, aurre ikusten dugune 2019ko 10 lanzaderak imintzie gaztelugatzera aparkaleku barri horretatik, pergolan ingo duguna aparkaleku horretatik.